Bueno, atzalde hon, e, bertxolaritzen sekretuak deitzen den ikuskizun hau nundik datorren ulertzeko, azaldu gutzuet pixkat nun hasi zean kontu hau. 2000 amarra inguruan errenteriko udaleko berdintasunan kontxeioak lehiak eta bat deitu zauen, eta bertan Jose Antoni Aranberri Petrirena Xenpelarri buruzko lan bat dintzen. Euskal Herriera historia hori edo emakume bertxolarien historia zabaltzeik egongo gotezan ikuskizun baten. Hasi ginen, kuriosidadeak inazka eta azka, pixka ginen emeretzigarren korrika dan, ez emeretzigarren mendian, eta gu ezkakinok konturatu ginen emakume bertzolari asko egon zala, emeretzigarren mendian, bapatian eta jende aurrian itxeuen emakume bertzolari asko eguela, eta ganera kalidade honez itxeuena zala. Eta bueno, pixkat gure ikuskizun hori zer dan ikusteko adibide txiki txiki bat jarrikutzuet, seguru nago hemen gauzen guztiok ezautuko la bilintx, kapasak gara bere bizitzako hainbat anekdota kontatzeko, kapasak gara bere bertzotako batzuk be, buruz kantatzeko, Baina kuriosua da adibidez, bilintxek badaukola bertso sorta bat ondarribiko Josepa da, Eta bertzo hortan esaten dago, aspaldian Josepa famatu bat zehunden, gu berriz ikusteko desiotan geunden, ondarribialdian aditzen genduen dama bertxolari bat nola bat zeinak Euskal Herrian parerik etzuen. Eta kuriosu bada nola esaten dagoen famatu da zala, bera berriz ikusteko gogo zeusela, ondarribialdian asko aditzen zala, dama bertxolari bat zeina pareko iketzaukon. Eta kuriosu bada, baina bilintxek eta ingurukuek asko ezagutzen eguien, baina gaur egunera ez da ondarribiko josepan bertzok bakar bat gorde. Eta bueno. Horrek ilustratzen dau pixkat gertatu dana eta horregatik ahotsa emuteko gogo hau. Eskerrik asko ta gonbide utzasauz ikuskezunerak.